Bueno, pizke bat sexologian mundu ez, nolabait jendartera hurbiltzeko eta zer ote den sexologa bat izatea, ez, pizket hortik igual hasten alda gure elkarrizketa. Bai, hori da. Hona etorri gara, hain zuzen ere ez, Gerizpe proiektua aurkezteko eta, bueno, pixka bat, ez, jendartean nortzun garen ere, ezagutzera emateko, ez da? Bai, hau nitzetan bazten da, ez, sexologa zarela erran eta galdetzea, baina eta badago formakuntzaik edo badago zeraik sexologian formatzen datzuna, eta bai, ez, hortik heldu gara ere bai kasu honetan. Bai, kontatuko diegu orduan, ez, gure elkar noiz hasi zen gure proiektua, eta... Bueno, biak justu ez, Intisex Sexologiako Instituto Nazionalean ikasi gara, eta gero ere bai Bilbon, biko arloakeko... Sexologiako traininga dena, ez? Bikote terapiako traininga. Hori da, bai. Bueno, pizketola zauntu ginen, ez? Azkenan egia da Nafarroan igual ez garela, ez dakit ez garen, baina igual ez gara zauntzen sexologa guztiek elkarrekin, eta hori izan ginen biek aman komunean, pues bueno, bertze laguntarte batzuen bidez, biek sexologa ginela hartu ginen, eta horra zitzen pixke bat, zu... Bai, gure abentura, ez? Ligatzen dugunean bezala, ni, iratxeren gana hurbildu nintzen, nekien, ez, sexologa ere zela, eta esan nuen, hemen eskualdean, ez, baztanen, agian zerbait egin dezakegu elkarrekin, eta ara joan nintzen, zure gana, eta tok-tok egin, eta bai, ala, hasi zen gure proiektua, ez? Eta igual era, hausnarketa gisa baginula ere biek aman komunean, ez? Landa ere muen igual ez zela inbertze edo dena zentralizatzen zela Iruñerrien edo Iruñan, ez? Batez ere, eta hezkuntza sexualan aigarela biak ere, pues bueno, igual onatetzen iristen modu berean edo ez ginen hoi sentitzen eta hortik agiatzen da bizketez, sexologian, zientzia nolabait eskualdean gehiago murgiltzeko nolabait. Bai, hori da, ez, biak justo hain zuzen ere, ez da, landaremukoak gara, landaremuan bizi gara, eta orduan ez genuen, importantea zela ez, guretzat ere, gure profesio hau ere landaremura hurbiltzea, ez? Eta, egia da, kristoneko arrakasta izan dugula, hemen eskualdean, ez da, Baztan, Malerreka, Bortzirietan lan desiente atera zaigu, bai sexu hezkuntzan, bai familiekin, bai ikasleekin, eta pospozik gaude, ez? Bai, egidan, hor, gizarte zerbitzuek, eta izan ditugu ere bai jende haunitzarron, arron erre espatu dutenak, ez? Nik uste ere interes hortatik, eta nire ere bai, adibidez, interesa erran dutela lotu dut, nire adibidez sexologiako munduak, hasiera batean ez nekien ere zertzen, ez? Izan ta, kuriositateak ere bultzatu zaten pixketontara, ez? Orduen, nik uste dut badela gai bat, baduguna kuriositatea, badela gai bat ez jakintasuna handia duguna orokorrean, beldurra handi ere bai sartu zaigune, eta hoi nola kudeatu, ez? Da, nola izan ta gauzetan garrantzitsue gure bizitzetan, nola inbertze beldur, nola inbertze... Bai, eta batez ere gaur egun ere tabu dela, ez da? Orduan, eriotza den bezala, edo beste hainbat gai bezala, ez da? Orduan, gure helburua intzuzen ere hori da, ez? Piskat ezagutzera eman, eta tabu hori, ez dakit, horrekin bukatuko dugu, baina behintzat, gure artean, ez? Kuadrilan, ikasleekin, irakasleekin, familiekin, gurasoekin, nolabait ere, gaia zabaldu eta batez ere, solastea, hain zuzen ere, ez? Mai gainean patzea. Horik, mai gainean patzea. Ege da, pixket orain tabu honekin solasen nahi garela, ez? Sexologiak beti izan du, edo, sexualitatea gaiak beti izan du ere nolabaiteko gai bat igual ezkutua, ege da mundu gu sexolasten duena, baina aldi berian, ez dakigu arrasongi, ez? Gazteekin ikusten duguen bezala, zer da sexua galdetzen denean, badaude irriak, badaude urduritasuna, badago ez jakintasuna, badago denetaik, ez? Eta hau helduetara eramaten baldin badugu ere, igual antzeko zerbait pastuko lietzak dakila, ez? Bai, ikuste dut. Bai, batez ere ez bizigaren, gizarte honetan edo egia da, ez? Informazio asko dugula, baina sexuarena ere ez dugu ere informazio askorik, ez? Gure kasuan behintzat, sexu hezkuntza ona jaso dugunik ez nuke esango, ez? Orduan, etxean alduten egiten dute, edo alduguna egiten dugu, eskolan ere bai, eta batzuetan ostatu eta tabernetako elkarrizketak izaten dira, ez? Eta guk nolabait ere, hau, guretzat garrantzitsua den gai hau, ez? Gustatzen zaigu, ez? Helaraztea, eta bai,
plazara eramatea, ez? Eta horregatik ere, hain zuzen ere, ez, medioetan, irratian eta telebistan, bueno, uste dugu, ez, sexologiak ere, bueno, behar duela bere lekua izan, ez? Ogibide bezala, ez da oso ezaguna. Orduan... Eta duda unitz sortzen du, ez? Orduan, egia da, netako ere, eta biek solastu dugu unitzetan, ez? Zein garrantzitsua den sexologia zientzia bezala, ez? Den zientzia bezala edo hortik behintzat solastea. Nik uste dut, sexologia zientzia bezala sortu baino lehen, gizartea eta sexualitatea ulertzen zirela ere moraletik, ez? Zer dago ongi, zer dago mendu ez ere ez, eta hor mugitu gara eta mugitzen gara unitzetan. Zer espero den gure sexualitateetatik, ez? Emakume bezala ere zein sexualitate baimentzen zaigun, bueno, eta hor, edo gazte bezala zein sexualitate, heldu bezala zein sexualitate. Bai, eta horrekin batera igual ez dugu aipatu, ez? Baina sexologiak gaur egun nire ustez 3 ardatz nagusi dituela esango nuke, ez? Aipatu dugun sexu hezkuntza hori, ez? Ikastetxeetan, institutuetan, edo gurasoei ematen zaien, edo profesionalei ematen zaien hezkuntza horretan, ez? Hitzaldeen bitartez, tailerren bitartez, edo nalakoa. Badu beste alor bat, edo beste ardatz bat importantea dena, uste dut, konsultako atal hori, ez? Sexologo guztiek konsulta egiten dugu, ez, edo sexologo guztiek hezkuntza egiten dugu, ez, baina badela sexologiaren ardatz nagusi bat, eta 3. izango litzateke, lehen aipatu duguna, ez, zabaltzea, ezagutzera eman, eta, bueno, ikerketa lana ere hor dago, ez, baina gaur egun aipatu behar dugu, oraindik sexologiako karrerarik ez dagoela, beraz oso zaila da, honen inguruan tesi bat egitea, edo, ez, sakontzea, ez? Esan nahi dut, sakontzea teknikoki, ez? Ikerketa munduan, ez? Azkenean, master bat da, eta horrek baimentzen digu gaur egun, ez? Gure ogibidea, legalki... Aintzinetibitea, bai, hori da. Hortan oinarritzen gara, ez? Titulo hori dugulako, eta hori bermatzea nik uste importantea dela, baina, gaur egun oraindik baditugu gauza asko egiteko, ez da? Bai, gero interesgarri da ere bai, nola sexologia bihurtu den bertze zientzien edo bertze esparruen abizen bat bezala, ez? Igual, psikologiaren barnean sortu den espezializazio moduko bat dela sexologia, edo medikuntzan sortu den espezialitateetako bat dela, ez dakit, sexologian oinarritu, ez? Bai, iduritzen zait, sexologia sustantiboak, dela pizket gu ardatz hortatik heldu garela ere, ez? Sexologia sustantiboak, ez du bertze disiplinetatik beti ikasten du, ez? Baina negi da, bere baitan badela disiplina bat, ez? Badela zientzia bat, eta hori iduritzen zait, garrantzitsue. Lehen aipatzen ginen moral horrek, bideratu dakula modu batera edo bertzera irakurtzen eta ulertzen gure sexualitatea, batzutan, hau erran nahi dut, sexologia hasten da 19. mendean, 80ko hamarkadan erran nahi dut, horra hasten da, sexologia, zientzia, edo pixketa hasten dire, nolabait fijatzen, ez? Hoi baino lehenago, bertze modu batzutara egiten zen. Eta gero, hortik pastu dira, pertsona kriminalizatzera beren sexualitatengatik, pixkat eskubideen irakurketa hortatik, ez? Eta bertze batzutan medikuntzangatik gaixo daudela zeratik. Orden, pixket sexologia sustantiboak ere eramaten du bertze terreno batera, gizarte zientzien baitan kokatzea lehenesten du, eta ez da bertze igual biologia ikuspuntu batetik edo naturzientzia ikuspuntu batetik, ez? Pixket ere kokatzeko nola den. Bai. Eta oinik emadago lan hori ziteko erran duzuna, ez daude ikasketak Kanadan uste dut badaudela ikasketa konkretuak, Bai, beste herrialde batzuetan badaudela argi, baina justo hemen inguruan behintzat ez, eta gure hizkuntzan ere ez. Egia da. Bai. Ez dakit zer egin jarraitu ezakegun, egia san. Igual zer aztertzen duen sexologiak, ez? Uste dut urtikaten algarela. Bai. Sexologiak aztertzen duena da sexuak, ez? Sexuen arteko harremanak. Bai, eta sexuak pluralean, ez? Batzuetan esatugu. Bai, sexua aztertzen duen zientzia dela, baina uste dut ez pluralean hitz egingo behar dugula, ez? Sexuen arteko, ez? Harremanak, interazioak eta... Gehien bat gainera, sexua solasten dugunean, solasten ari garelako identitateaz, gure desberdintasunez, eta harremanetaz, ez nola beti funtzionatzen dugun denbora guztien bertzeekin harremanean eta referentzian, uste dut ere punto importante bat dela. Eta
biek ere Inzisex institutotik etorrita, ez, ardatz zentral bat da, izaki, erderaz da, heletxo sexual humano deitzen dena, ez? Eta orden da, izakiaren izate sexual hori da nola baita aztertzen duena. Ez, eta emeak, ez, igual jerga hori gehiago animali edo landaretan, baizik eta personak izaten, personak garelako dugu, edo gara, sexu hori, sexuatuak deitzen dena, ez? Badago jerga konkretu bat, igual ez dela hori. Iztegi konkretu bat dago, ontarako ere, ez? Zientzia asko bezala, edo beste gai batzuk bezala ere bai, ez? O beste ogibide batzuk bezala ere bai, ez? Pentsazut ere, kazetaritzan edo, ez? Medikuntza baituztela bere, iztegi propioa gurean ere badugu, ez? Bai. Gero ere nola ulertzen den, ez? Osea, nik uste dut, solastuko dugula honen inguruen, ez? Baina nola ulertzen den zer den sexua. Unitzetan, erten duzunean, lehen aipatu dugun gaztekin solasan garenean, edo, bada momentu bat, pausa bat, ez? Erantzun baino lehen ez dela, ez dagolako argi, ez? Unitzetan ulertzen dugulako, unitzetan ulertu izan delako sexua genital bezala, ez? Eta Efigenio Amezuak, dela, orain solastan egaren guzti da Efigenio Amezua eta Markosa ezetik, ez? Inzisexeko hortik edan dugunetik, berak erten du unitzetan, ez? Genitalek ez dutela uzten ikusten sexua. Orden direla kontzeptu arron diferentiak, zaldi berean. Baizik, gaur egun gainera, hitzaldiak ematen ditugunean normalean adierazten dugu, sexua batzuetan ulertzen dela, ez, bademagunez, kiroldegian, ematen duzu izena eta bete ezazu ondorengo galdetegia. Zein da zure sexua? Arra, emea, arra, emea, ez emakume gizon, ez binarioa, ez nahiko lioa dago, baina, adibide, tontoak dira, baina ere, ez dakit, medikoaren konsultazioa zenean, eta, eskurea dut sexuan, ez? Eta horri genitalei erreferentzia, ez? Nolabait ere, sexuak badu edo izan ditu hainbat esan nahi, ez? Hitz polisemiko hori, nahiko bombo eman diogu horri, baina gu beste ikuspuntu batetik ikusten dugulako, ez? Ez dugulako, ez, arlo biologikotik ikusten, ez dugulako arlo, nola esaten da, soziologiatik ikusten, ez? Baizik eta beste ikuspegi bat dugulako, eta gurea da sexologikoa, ez? Eta orduan hortik ikusten dugu, ez? Baina bai egia da, eta horregatik dago horren beste nahasmendua, eta horren beste lioa, ez? Sexuak izan ditu ere, sexu hitzak berak, izan du, lio asko, eta orduan esan nahi asko, ez? Eta orduan, horrek ere eragindu, nolabait ere, gaur egun, ez garela batzuetan, ez? Ulertzen, sexuaz ari garenean, zertaz ari gara, ez? Eta orduan, horrek normalean ere sortzen ditu, hainbat lio, ez? Eta sexu hitza gainera, aipatu barra dugu, nondik datorren, ez? Esan. Sexu hitza, heldu da, berez hau Platonen idatzietako batean, el bankete de Platonen aipatzen dela, ez dakitu horraraino nahi duzun. Bai, berez eran nahi du, atratzen zait, moztuak. Hori da, sexua hitza dator latinetik, sexaretik, eta bere esan nahi hutsa da, moztuak, ez? Banatuak bezala, ez? Sexuak aztertzen du, haunitz ere bai, gure vulnerabilitateak ere bai, ez? Eta hor nola, elkarbanatuz bertzekin interakzio hortan, nola mugitzen garen, ez? Hortaz, beti solasten dugunean, sexuaz ez da zerbait, beldurra eta arriskua, eta ez da zerbait ere dena, ez? Superongi eta baizik eta, badugu gure ulermenak, desadostasunak, elkarretaratzeak ez, orduan, hoi denaz solasteko, behar dugu ere bai denbora unitz gure bizien. Bai, eta gainera ez, sexuak ez duelako ez adinik, ez du lertzen, ez, nola esaten da, ekonomiko, bai. Klase sozial. Hori da, ez du klase sozialez ulertzen, ez du adinik ulertzen, ez du kulturaz ulertzen, ez nahi dut, dela guztiok gure baitan dugun zerbait, orduan, ez, eta balio bat da gainera, ez, orduan, importantea da, ez, batzuetan, ez, jasotzen ditugunean deiak eta aniztasun funtzionaleko pertsonekin lan egiten duzue? Edo jubilatuekin lan egiten duzue? Bai, noski, ez? Aurrekin ere, bai, ematen du batzuetan, ez? Sexualitatea bakarrik landu daitekela
nera bezaroan, eta... Iduridu hor pizten dela, hor pizten dela, eta orduan bai. esku hartzea hori izan behar dela, ez? Eta, ez, kontrara, ez? Jaiotzen garenetik hil arte, gure baitan dugun zerbait da, ez? Eta balio, nire ustez oso importantea dela, ez? Eta orduan, bai, guk tailerrak, hitzaldiak, esku hartzeak egiten ditugu aniztasun funtzionaleko pertsonekin, zaharrekin, aurrekin, nerabeekin, helduekin, orain berriki egin dugu gainera Malerrekan postpartoan dauden bikoteekin, ere lan egin dugu, ez, bueno, orduan, bai, hau da, eremu guztietara zabaldu dezakegun gaia dela, eta... Eta sexologiak baituelako ere helburu batzuk, ez? Dela, batez ere berdin du, ze kontestuz, ze adinekin erranduzuna, baina dela ezagutzea, bakoitza bere burua ezagutzea, ulertzea, onartzea eta adieraztea, eta hoi lortzen dugun momentuen, ez? Gure sexualitatearen alde horiek lortzen dugun momentuen, ulertzen dugu ere bertzeai, ez? Bertzea ere berdin dagola eta bertzea ere ulertzen dugu. Orden, pixket helburu horiekin hortik tiraka, ez? Pues bueno, mugitzen garela. Bai, eta mugitzen gara deitzen gaituzten edonora, ez? Egia da esan dugu, ez? Hasieran landa eremuan ibiltzen garela, baina bueno, ibiltzen gara batez ere Nafarroan, eta gero, bueno, importantea da adieraztea, guk gure kabuz badugula Gerizpizeneko proiektua, ez? Baina baita ere gure kabuz ere ibiltzen garela, nire kasuan Gasteizko emaizekoekin edo Gipuzkoako beste hainbat eragileekin ere, ez? Baina, bueno, bakoitzak ere badugula gure proiektua, ez? Nerea Itxaso Bakedano ditzen dena eta zurea Saleratu izenekoa, ez? Eta, bueno, hor ere, ez? Nik uste sexologiak ez duela ulertzen ere ez kompetentziarik, ez dugula gure artean, esango nuke, ogibide honetan gauden profesional artean, esango nuke nahiko harreman ona dugula, ez? Berriki sortu dugu ere sexologoen, Nafarroko sexologoen, sare bat, edo ari gara hori lantzen, ez? Eta nik uste, bueno, asko esaten duela, ez? Gure profesioaz, adierazle ona dela, esango nuke. Bai. Ilusioz. Hori da, ilusioz egiten dugulako lan, eta edozein, udal, herri, eskolekin, elkarlanean aritzeko, gogoz eta ilusioz gaude. Gero, lehen aipatu duzulako, orain pixket, igual azpimarratzeagatik, ez? Baina, igual bai aurten justu, pues bueno, aniztasun funtzionala duten pertsonekin egon garelako sexualitatea lantzen eta adinduneekin ere bai, zein garrantzitsua den horiek duten tabu ekstra hoi nolabait haustea, ez? Orden, nahi nuen azpimarratu bezala, ez? Haunitzetan plano berdin apatzen dugula, ez? Sexualitatea eskoletan lantzea eta bar, pues, ojalá, baina ez gaude momentu hortan, eta uste dut ere bai beraiei, edo, pues bueno, indar gehiago eta hotxa indartu behar dela, ez? Sexologia eta sexualitatea ere zabalduz mundu guztira. Eta batez ere da, arrisku begirada hoi edo beldur begirada hoi, pixken nolabait edo aldatzea edo hortik. Ez dugu aipatu, ez, baina garai bateko sexu hezkuntza beti zen prebentziotik, ez, egia da, sida, IESa, ez, jorakada handia izan zuela, batez ere 60-70 hamarkadetan, baina gaur egunez eta ez, genitalen bidezko gaixotasunak egon, gure sexu hezkuntza ez da hori bakarrik, eta igual, gu, ez, hitz egiten gauden bitartean ulertzen dugu hori, baina, bueno, gure ikusentzuleek, igual ez dute hain argi, ez, gure sexu hezkuntza ez dela bakarrik prebentzioa, hortaz dakigula, bai noski, baina beste gauzasko dakigunez bezala, ez, baina dakizkigunez bezala, esan nahi dut, baina egia da, importantea dela gure sexu hezkuntza ez dela kondoi bat pladano bati jartzea, ez? Edo, ez dakit, edo zenbat antisorgailu mota dauden, edo ez. Gure ikuspuntua da, sexologia, gure gorputzak anitzak direla, pertsonak anitza garela, eta orduan, bueno, azkenean elkar ezagutzeko balio duen tresna bat dela sexu hezkuntza, onartzeko, eta gure buruak ahalik eta hobekien maitatzeko, ez da lan erraza. Hoi da, begirada, ipatu duzun begirada da, osasun publiko baten, ez, begirada, eta hoi, berdin pentsatzen dut, ez, hoi gainditu behar dugu, ez, eta materialak eta ikasketak lehen mailako prebentzioi nolabait gainditu, errango nuke, bertze gauza hain garrantzitsu hauetaz, ez, balore hauetaz, solastu alizateko eta nolabait sustatzeko, etako
Zetaz egara solasean sexu hezkuntzan, egara desira ezberdinez, maskulinitateak, feminitateak, erotika, binarismoa, erran nahi dut, anistasunari buruz, justo lantzen diren hainbertze gai horiek ez dute antisorgailok adibidez nolabait erekitzen abaniko bat, ez ulertzeko nik nola bizi dudan nire zera. Gero, bueno, erranduzuna justo anitzak, ez? Eske gara anitzak, sexuak iten dako justu bakarrak eta errepika ezinak izatea, ez? Eta hori balio polit eta eder bat da, ez? Bai. Eta nola nik nire burua hola ulertu, nola ezagutu, nola... Bai, batez ere ni ere, ez? Nire buruarekin ere pozik baldin banago, besteekin ere, ez? Harremana ere modu horretan ere izango delako, edo, bueno, ez? Nola baita ere nik, ez dakit, gaitasun emozionala baldin badut momenturen batean, ez? Badakit, orduan, besteekin modu osasuntsu batean harremantzen, eta, bueno, horrela ibiltzen gara, ezta? Bai. Eskolaz eskola eta hitzaldiz hitzaldi eta bai, eskualdean esan behar dugu, oso eskertua gaudela, ez? Bai, Baztango udalak gurekin egin duen elkarlanengatik, Malerrekako gizarte zerbitzuak ere gurekin egon dira, ja 2 urte esango nuke elkarlanean gurekin, Portzirietan ere bai, orduan, bertan dauden langile eta eragilei, Bai, eta batez ere beren interesa ere bai, ez? Gai hau nola jorratu eta... Eta, bueno... Bai, gaia eskutan hartu dutelako eta landu nahi dutelako, eta... Gu prest egon gaitezke, baina azkenean, ez? Horrelako, lanetan dauden profesionalek, guretzat ere, ez, tresna ona edo ate ona da, guretzat, ez da. Eta hau da, pixket... Hau da, pixket gure proiektua jarraituko dugu, urrengo programetan, honi buruz eta gauza askori buruz. Gaur, seriak egon gara, baina nik uste sexuak ere ematen duen puntu garrantzitsu bat dela intzuzen ere humorea, ez? Eta humoretik ere, helduko diogu gaiari, eta... Beraz, prest dagoen edo nor, ez? Guri entzuteko, edo gurekin ere, ez? Pantailaren bestaldean egoteko, Aintzin. Aintzin, hori da.